Aranburu historialarien elkarte eta Koldo Mitxelena kultureneak antolatutako Gipuzkoako historiaren pasarte ez ezaguni buruzko beste hitzaldi bati emango diago hasiera. Gogoan izan, hitzaldiak 55-60 minutu inguruko iraupena izango duela, eta amaitzerakoan hizlariari galderak egiteko txanda txiki bat izango dugula. Gehienez, gaueko 9:30 eman arte gehienez. Hasi baino lehen, beste hitzaldi sorta bati buruzko informazio bat emain nahi dizueke, hemen Koldo Mitxelena bertan emango den maiatza bukaera eta ekainean emango den beste hitzaldi sorta bat, erderaz du izenburua, una década prodigiosa, 1717-1728, transformaciones en Guipúzcoa a consecuencia del traslado de las aduanas en 1717, la machinada de 1718, la invasión de 1719, el capitulado de 1727 y la fundación de la Real Compañía de Caracas de 1728. Honi buruzko informazioa hor dakazue atzean dago mailan. Eta ondoren, gonbidatu eta laguna dugun nire joneri buruzko zenbait datu emango ditut aurkezpen gisa. Nire jone Intxaustegi Jauregi Bilbon jaioa da, 1986an, historia eta zuzenbidean lizentziatu duna, Deustoko Unibertsitatean. Joan zen 2017an doktoretza titulua hartu zuen Euskal Herriko Unibertsitatea, nota gorenarekin, Conventualidad femenina en el País Vasco, las franciscanas de Bizkaia en la Edad Moderna, izenburua daraman tesi lanarekin. Gaur egun liburu gisa argitaratuta dauka Bizkaiako Foru Aldundian, eskuragarri. Deustoko Unibertsitatean dugu irakasle gaur egun, zuzenbide historiaren sailean. Nire jonenen ikerkuntza horrela Euskal Herriko konbentu eta lekaime edo emakume erlijiosen munduan mugitu da batez ere, batik bat aro modernoko Bizkaiko lurralde historiko edo Jaurerrian. Jada, gutxienez, nitakidala, 13 argitalpen edo lanen egilea dugu, liburu eta aldizkari zientifikoetan aurkitu ditzazkegularik bere ekarpen nabarmengarrienak. Azpimarratzekoa da hala ere, bere hizlari eta irakasle esperientzia Espainiako estatuko eta beste Europar unibertsitate edo erakundetan, Euskal Herriko konbentu eta lekaimen inguruan jorratutako ikerkuntzen inguruan hitzaldi eta argitalpenak eman ditu hainbat biltzar zientifikoetan, hala nola, Santanderren, Sevilla, Zaragoza, Lleida, Irlanda, Cambridge, Oxford edo Harvarden besteak beste. Besterik gabe, gure Gipuzkoako emakumezkoen konbentuei buruz mintzatzeko hitza emango diogu, beharrezkoak diren eskerrak lehenengo mainik. Jone, nahi duzunean. Piztuta dago, eskerrik asko. Imanol eta eskerrik asko mila esker ona gerturatu zareten guztioi. Imanolek esan duen bezala, nire ikerketak tesia izan zen Bizkaiko monjei buruz, emakume erlijiosei buruz, baina Gipuzkoa eta Arabako konbentuak, emakumeak ere nola nahi hauei buruz ere ikertu egin dut, eta gaur hemen Gipuzkoako zehazki Gipuzkoako emakumezkoen konbentuei buruz berba egingo dut. Irakurri dezakegun bezala jartzen du hor Erdi Arotik 19. mendera arte. Hau zergatik, alde batetik aipatuko ditut emakume hauen inguruko ezaugarri batzuk, eta ere gero konbentuak, non sortu ziren, nortzuk sortu zituzten, zergatik eta bar. Orduan, esan nahi dut gertaleike gaur egun konbentuen batzuk existitzea, baina nik hemen ez ditu dela aipatzen, eta arrazoia hori da, 19. mendera arte ez zirelako existitzen, hori izango da, kasuren bat, aipatuko dut, adibidez, Astigarragako Agustindiarrak, gaur egun existitzen den konbentua dela, baina garai hartan ez, orduan hori izango da,
arrazoia zergatik nik hemen ez dut, naiz eta era labur batean, konbentu hori buruz, ez dakit, azalpenik eman. Orduan, sarrera honetan, bada hori, erlijioaren garrantzian, minutu pare batzuk, horri buruz, berba egin nahi dut. Orduan, gu gauditz egiten, hori, 14, 15, 18 mendera arteko, hori, gizarteari buruz. Ez dago piztuta? Bai, bale. Orduan, gizarte honetan, erlijioak, benetako protagonismoa zuen. Gaur egun, hainbeste ez, baina pentsa dezakegu, ez dakit gaur egun, oporrak, bai ez, ondo bale, oporrak noiz ditugu, ez dakit, Aste Santuan, Gabonak, beti dirudi hori erlijioarekin oso estuta, erlazio estu bat duela. Orduan, garai hartan, mende hauetan, askoz gehiago. Orduan, erlijioarekin kontaktuan egitean, herri guztietan, hiribildu, hirietan, oso garrantzitsua zen. Eta emakumeekin zehazki, hitz egiten, emakumeak, mojak hartzen zituzten Kristoren emakumetzat. Orduan, familia batek bakide bat edo bi, ez dakit, alaba, emaztea, gero, alargun izan da eta moja izatea, oso garrantzitsua zen, ze prestigio handia ematen zion ekintza horrek familiari. Orduan hori, postu desiragarria zen, hautagai ugari zeuden, moja bihurtzeko. Ez da, gaur egun, arrakastandirik ez duen sektorea dela, baina garai hartan, bai. Eta zer gertatzen zen azkenean, ez zegoela konbentuetan lekua hainbeste emakumentzat, ez? Eta ere garrantzitsua dena, garai hartan, emakumeek eskontzarako adibidez dote bat eraman behar zutela. Baina eske konbentuetan sartzeko baita ere, egia da dote hau konbentuetan sartzeko merke hau azala, baina eman behar zuten. Zer gertatzen da ere, familia guztiek ezin ziotela aurre egin dote ordainketa horri. Orduan guzti hori, hau, kontutan izan eta batez ere ideia hau, erlijioaren garrantzia, guk kontutan badugu hori 14-15 mendeko egoera Bizkaia, Gipuzkoan eta Araban, mapa honetan ikusi dezakegu, bakarrik Gipuzkoan bakarrik existitzen zela konbentu bat. 15 mendean, orduan, hori nola da posible, hain garrantzitsua bazen erlijioarekin kontaktuan egotea, emakumeek konbentuetan sartzean nahi bazuten, eta hori, Gipuzkoan bakarrik zehazki Donostian hemen kokatuta zegoen San Bartolomeko konbentua zegoen, gero ere aipatuta ikusiko duguna, Bizkaian bakarrik bat Lekeitzion, eta Araban 4 konbentu zeuden, ez? Orduan, hori zergatik Europa mailan, baina batez ere Gipuzkoan eta Bizkaian, erlijioarekin kontaktuan egoteko beste era batzuk zeudela. Ez bakarrik moja, baizik eta ikusiko ditugu beste emakume erlijioso kontzeptua erabiltzen da errealitate hau deskribatzeko. Badira hori, justu hori, erdiko puntu horretan daudenak, ez dira guztiz, esango genuke hori, emakume erlijiosoak ze ziren mojak, ze ez zituzten hori boto erlijiosorik hartu, baina ere ziren hori emakume laiko bat, ze nola nahi erlijioarekin ez dakit, ez bakarrik pertsonal baizik, eta Aragozoan, Zioan, erlazio bat zuten, adibidez, hori, hiletetan, lurperatzetan edo profesioetan parte hartzen zuten. Orduan, edapen oso handia egon zen Europa mailan, baina hemen Bizkaian eta Gipuzkoan askoz gehiago. Nik uste dut orain dela, ez dakit, iaz, hemen hitzaldi bat egon zela adibidez Gipuzkoako zerorei buruz. Orduan, gai hori interesgarri eta garrantzitsua dena. Orduan, dokumentuetan emakume erlijioso hauei buruz erreferentzia egiteko kontzeptu edo izen ezberdinak erabiltzen dira, adibidez, beata, zerora, freila, benuat izango litzateke iparralde zonaldean. Orduan, emakume guztien edo kontzeptu hauen artean, ez dakit, ezberdintasun, berdintasunak zeuden,
askotan ikusten da ze dokumentu ezberdinek komunitate edo talde berari erreferentzia egiteko kontzeptu ezberdinak erabiltzen zituzten, batzutan zerora, beste batzutan beata, baina pizkanaka hori 15, 16, 17 mendea joan ala, ikusten da nahiko gero eta zehatzagoak zirela erreferentziak hori egiterakoan. Guri interesatuko zaizkigunak izango dira beatak. Zergatik, zeia beata guztiek beategietan edo beaterioetan bizi zirenak, hauek ziren haien komunitateen izenak, gero monja eta konbentu bihurtu zirela, orain ikusiko dugun bezala. Eta zein zen beata zerora hauen ezaugarri garrantzitsuenak, bizituzten, lehenengoa boto erligiosorik zutela egin, eta gainerak ez zirela klausuran bizi. Guk gaur egun pentsatzen badugu monjei buruz, beti hori klausuran bizi diren emakumei buruz pentsatzen dugu. Hori ez da beti horrela izan. Eta zehazki, Trentoko kontzilioan izan zen, orain ikusiko duguna. Mapa honetan hau ja Gipuzkoa dana, hemen ikusten dugu ja ez da lehenengo mapa makarrik konbentu bat zegoena. Hemen ja ikusten dugu Gipuzkoa zeharrean, hori, leku ezberdinetan, puntuekin da, leku toki herri horretan, zenbat komunitate zeuden. Normalean hori bat, baina batzutan 2, 4, horrela hori mapan dago. Orduan, hau ja beste mapa honek beste errealitate bat erakusten digu. Ez da bakarrik konbentu bat dago, konbentu bat klausuran bizi zena, baina eske emakumeek beste aukera ugari zituzten erlijio munduan egoteko. Orduan, egoera hau noiz bukatu zen edo esango genuke amaieraren hasiera, noiz hasi zen. Zehazki Trentoko kontzilioan, ez? Trentoko kontzilioan, komunitate hauekin nola nahi bukatzea erabaki zen, ze azkenean, esango genuke, aske bizi zirela, ze ziren klausuran bizi, orduan, era labur bildu batean, elizak ezin zituela emakume hauek kontrolatu. Orduan, Trentoko kontzilioa 18 urte iraundu zuela Italiako hiri batean, abere ziren 18 urte horietan, urte osoetan batzartuta egon, baizik eta batzar ezberdinak egon zirala. Eta hori helburu izan zen, Eliza Katoliko barnean aldaketa ugari egitea. Eta monjei buruz justu izan zen, azkenengo batzarrean, 1573 urteko abenduan ospatu zana, eta hemen erabaki oso garrantzitsu hartu ziren. Lehenengoa klausura beharrezkoa zala, orduan beata hauek desagertu behar zirela, ze, beatak, beaten ezaugarria zen hori klausuran ez bizitzea. Guk erabakitzen badugu emakumeak klausuran bizi behar direla, komunitate hauek desagertu behar zirela. Eta gainera ere sarri ziren, ze bete behar eta ze ezaugarri ziren derrigorrezkoak bete behar zituztenak emakumeek moja bihurtzeko. Orduan, orokorrean, 2 puntu hauek dira ziren orokorrean jarraitzen zirenak, hau da. Nobiziotza, hau da, nobiziado noiz hasten zen, 12 urte zituztenean emakumeak edo oraindik ez dakit, aurrak, ez neskak. Oraindik 12 urte gitzienez. Emakume batek 16, 18, 20 urte zituenean nobiziotza segi ziteken? Klaro, logikoki. Ezen oso normalean 12 urte gazazten zuten, baina ikusiko dugu, salbuespen batzuk egon zirala. Eta profesatzeko, hori gitzieneko adina zen izan zen, 16 urte zituztenen emakumeek. Orduan, dokumentuetan irakurtzen da, emakume askok, beraiek horrela nahia edo familiek ere horrela erabakita, 12 urte zituztenean, hasten zirela hori nobiziotza derrigorrez 2 urte egin behar zituzten, orduan 12 urte gazazten zituztenak, hori 4 urte zeuden nobiziotza hori egiten. Gero gainera, profesatu baino lehen, Trenton erabaki zen derrigorrezko izango zera, galdera batzuk egitea. Izena, adina, eta garrantzitsua. Ea derrigortuta zeuden, profesatzera. Ze, klaro,
lehen esan dudan bezala, dote bat ordaindu bat zen, beata eta bai moja izateko. Baina, hala eta guztiz ere, moja izateko ordaindu behar zen dotea, merkeagoa zen, eskontzeko dotea baino. Orduan, klaro, familiek, bazekiten haiek zeukaten medioak, orduan, guk izan ditugu 3 alaba. Ordaindu dezakegu bat edo eskontzeko 2 dote eta bestea adibidez, moja sartu. Ziren garai hartako politikak, hartzen ziren erabakiak. Claro, dokumentuetan mojek zer erantzuten zuten, ez zeudela derrigortuta. Eta nola da hori posible? Alde batetik garai hartan, esan dudan bezala, erlijioak benetako protagonismoa eta garrantziak zuela, eta haientzat normala zen konbentu batera sartzea, baina eske gainera, klaro, egia da nobiziotza hasten zela 12 urte zituztenean. Posible zen neska txikiak aurrak 4, 5, 6 urte izan da konbentu batean egotea? Bai. Hauek dokumentuetan edukandaz kontzeptu erabiltzen da, eta irakurtzen da, zeudela hori 4, 7 urte zituzten neskak. Orduan, klaro, zuk txikitatik konbentu batean egon bazara eta zuk ezagutzen dozun bakarra konbentu horretako giroa bada, zuk logikoki, zuk ezaude derrigortuta han egotera, baina ezkeda zuk ezagutzen dozun bakarra, orduan zuretzat paseo zer normala zan konbentu horretan sartzea. Gainera, oso normala da, edo normala zan, konbentu batean hori zure arrebarekin, edo izeba, edo lengusina batekin egotea. Orduan, ez da zu han bapatian bakarrik egoteko egoera zenuela, ez, nola nahi ere hori, bide bat eginda zegoen errastasun hori egoteko profesatzeko garai horretan. Salbuespenak egon ziren, hau da, emakume guztiek posik profesatu zuten, ez. Egia da, dokumentuetan ez da agertzen askotan, logikoki hori ez zuten idazten. Emakume batek noiz kesak aurkezten zituen. Adibidez, justu ere, hemen Donostiako izan zen Monja Alferez emakume honek, emakume hau gero honi buruz referentzia gehiago emango ditut. Orduan, bera, Catalina, hemen Donostien egondako, konbentu batean egondako moja izan zen, eta bera ere txikitatik egon zen, han bere izekorekin, 3-4 arrebekin, baina bera zegoen posik, eta azkenean lortu egin zuen konbentutik ihes egitea, eta Ameriketara joan zen, gizonez mozorratuta eta ejertzitu eta egon zen sartuta. Eta gero, beste salbuespen batzuk bezala, adibidez, alargunak egon ziren, amak, alargunak ez zirenak, baina adibidez, senarrak hori gortean edo indietan zeuden. Orduan, gizarteak ere zuen ondo ikusten, hau zer da gizon gabe bizi diren emakumeak, konbentuetara sartzen ziren, pizkatzo bat ere, kontrol hori edukitzeko, edo, ezakit gaur egungo residentzia egoitza, bezala ere lan hau betetzen zuten konbentuek. Orduan, hemen ditugu emakumeak konbentu batzuetara sartzen zirenak. Guk ikusi jarri dizuetan hasierako mapan bakarrik zegoen konbentu bat. Orduan, ze konbentuetara sartzen ziren. Ikusiko ditugu orain, fundatzaile hauen ezaugarriak irakurri ostean, nik jarri ditut Gipuzkoan garai honetan egondako 27 konbentuen ideia garrantzitsuenak eta argazkiekin eta abar. Orduan, aipatu egingo ditut egondako kasu guztietan ezen fundatzaile bat egon, baina posible esan denean biografia txiki bat. Orduan, fundatzaile hauei buruz ere esan dezakegu, normalean euren jaioterrietan sortzen zituztela konbentu hauek. Ikusiko dugu, behar bada, Valladolizen edo Madrilen lan egiten zutela, baina beti euren bihotzean, zeukaten euren jaioterria eta Donostian edo Eibarren edo ez dakit Tolosan konbentuak sortzen fundatzen zituzten, ez? Ikusiko ditugu ia guztiak hori familia oso garrantzitsuetako kideak zirela, eta askotan hori gortetan lan egiten zutela edo merkataritzarekin erlazio estua zutela. Zein zen euren helburua, konbentu bat sortzea ezen
merkea. Baimenak eskatu behar ziren, etxeak, lurrak, errenta batzuk eman, monja horiek, monjak zeuden hor klausuran bizitzen otoitze egiten, eta ez zituzten gaur egun bezala gozokiak egiten, orduan, ez dakit, hori aurrera nola baterako zan, fundatzaile hauek emandako errentei esker. Orduan, fundatzaile hauek zergaitik sortzen zituzten konbentu hauek. Erlijio oso ondo dago, baina logikoki, gaur egun bezala, pertsona batek zeozer egiten badu, da berak irabazi bat ateratzeko, beti bezala, gizakia ez da inbeste aldatu mende hauetan, helburua zen ezberdina, behar bada euren hilobia konbentu horren elizan izateko, familiaren armarria konbentuaren kanpoaldean ikusteko, familiakideak, alabak, adibidez, moja sartzeko, orduan ikusiko ditugu helburu, motivazio ezberdina izan zutela, ez? Eta orduan, aurkeztuko ditut hori, konbentu ezberdinak. Ez dut jarraitu, ez dakit, orden kronologikorik, geografikorik, ez zinazor, hori, konbentu ezberdinei buruz hitz egiten. Badakit Oñati garai hartan ere berez izala Gipuzkoa, baina dokumentuetan, eta gaur egun Gipuzkoa barne dagoenez, horregatik aipatzen dut, eta gainera bi konbentu oso garrantzitsu, gainera oraindik irauten dutenak hemen daudelako. Lehenengo hemen duguna da Santísima Trinidad de Bidaurreta, monja Clarisak zeudenak, hemen ikusten dugu monumentu polita handia, eta oso garrantzitsua izan zen, ze Gipuzkoan egondako Clarisen lehenengo konbentua izan zelako. 16. mendearen hasiera sortu zen, eta fundatzailea izan zen Juan López de Lazárraga. Egia da bere emazteare askotan agertzen da hori fundatzaile izenaren ondoan, baina berez da senarra fundatzailea izan zen, eta bera izan zen bigarren emaztea. Juan López de Lazárraga jauntzuen familieko kidea izan zen, eta ere Santiago ordenako ekidea. Zergatik sortu egin zuen konbentu hau. Alde batetik, berak arazo pertsonalak izan zituen garai hartako Oñatiko kondeagaz. Eta kondeak ez zion ematen baimena Elizako, Eliza kapera batean hor hilobia izateko. Juan López de Lazárraga hori dirua zuena, eta gainera ez zituen seme alabarik, konbentu bat sortzera baki zuen, han bere eta bere emaztearen hilobian izateko. Kuriositate bezala, hilobia ez da existitzen Elizan, ze konbentua amaitu baino lehenago, senare emazteak hil egin ziren, egia da, konbentu ondoko etxe batean lurperatuak izan zirela, baina gaur egun ez daude konbentuko Elizan. Orduan, euren helburua ezen bete. Gainera, hemen fatxatan ikusi dezakegu 3 armarri, eta bi hauek dira errege-erregina katolikoen armarriak. Zergatik, ze Juan López de Lazárraga, Fernando Bigarrenaren idazkaria izan zen, eta gainera Isabelen testamendua zuen zuzenean idatzi, baina testamendu honen sorreran eta ideietan nola nahi parte hartu zuen. Orduan, hemen ikusten dugu helburua bat izan zala, eta gainera ere armarriei buruz hitz egin dezakegula. Gero Santanda konbentua ere Oñatin dagoena, eta, izan zen Gipuzkoako lehenengo beaterio, hau da, beatak egondako lehenengo komunitatea, ez? Eta ja 1500 urtetik konbentua izan zen, ere dira Clarisak, eta hemen ikusten dugun eraikuntza, gaur egun oraindik existitzen da, baina da Oñatiko kulturetzea. Santanako komunitatea oraindik bizi da Oñatin, baina beste eraikuntz batean. Eta, Oñatiko, pertsona ezberdinek dirua eman zuten konbentua hau sortzeko, adibidez, Domingo de Berganzo eta Maria de Ocariz, baina berez ez dute fundatzaile horren titulua. Ikusten badozue, hau esan dizuet lehenengo beaterioa izan zala. Askotan, beaterio konbentutik igarotzeko prozesu horretan ez dago berez fundatzaile bakarra, ze beatek zituzten aberastasunekin edo herritarrek lagunduta aldaketa hori eman zan. Berez, aurreko Bidaurretako konbentua komentatu dudanean, hori da,
sortutako konbentua zuzenean. Orduan, hor bai, ezberdintasun bat ikusi dezakegu. Gero, Lasarten, oraindik ere, Brigita monjak bizi direnan, hau da adibidez, 17. mendeko konbentua. Nork sortu zuen Miguel Antonio Okendo eta bere emaztea, hemen ditugunak, erretratu hauetan. Miguel Antonio Okendo da Okendo familiako kidea, Okendo familia oso garrantzitsua Gipuzkoako historian eta ospetsuak eta famatuak, itsas armadan ere almirante kargua izan zuen eta ere Santiago ordeneko kidea. Hemen dugu Miguel Okendo izan zela fundatzailearen aitona. Orduan, ikusiko dugu aipatuta aitona, gero aita eta Miguel Antonio, justo aita da Antonio, Miguel Antonio ditu bien izenak. Orduan, familia garrantzitsuko kidea izan zana Gipuzkoan maila. Naiz eta bera Andaluzian jaio egin zala, ze bere aita Antonio Okendok, bera eskontzatik kanpo jaiotako umea izan zan, eta baina, Antonio Okendok lehenengo momentutik problemarik gabe semetzat hartu egin zuen, eta berak azkenean Lasarten sortu zuen konbentuan, naiz eta bera berez Andaluzian jaioa izan. Orduan, hemen dugu Lasarteko hori Brigiten konbentua, adibidez, armarria hortik ikusten dugu, adibidez, Plaza de las Brígidas, orduan askotan konbentu hauek ere herri horretako plaza bati edo kale bati ere izena eman diote. Orduan, zergatik Miguel Antonio de Okendok sortu egin zuen konbentu hau. Hauek 5 alaba izan zituen. 5 alaba hauek ez dira logikoki argazkikoak, ez? Baina, iruditu zaitozu kuriosoa hori, beloa duten kasko hau, eta eta oraindik Lasarten dauden ez esan dut, argazkia jarriko dut. Miguel Antonio eta bere emazteak 5 alaba zituzten, eta 5 alabek moja sartu ziren. Lehenengo biak Gasteizeko Brigita konbentuan egon ziren, eta Gasteiztik konbentu hau sortzea erabakitz zutenean, batorri ziren Gasteizetik eta Lasarten sortu egin zuten konbentua. Hirugarrena, adibidez, Ana Josefa, gero ikusiko dugu Azkoitian sortutako konbentua ere Brigidenak bera joan zala. Eta adibidez, alabatzeki ikusten dugu Brigida izena zuena. Orduan, argi zeukaten sortuko zuten konbentua Brigitena izango zana. Eta, zergatik nahi izan zuten 5 alaba hauek konbentuan sartzea. 5 alabak ere, alaba gabe esango genuke geratzea, erabaki zuten 5 alabek konbentuetan sartzea. Lehen esan dako, hori ospe ona eta kategoria garrantzitsua zelako familiarentzat. Nire familiako 5 kide Kristoren emazteak direla eta bar. Miguel Antonio de Okendorekin oso erlazio estuta duena da Lazkaon dauden 2 konbentu hauek, Santa Teresa eta Santana. Eta zergatik, sortzailea izan zen Maria de Lazkano eta Sarria. Bera zen Gipuzkoako familiarik aberatsarenaren kidea, eta nori izan zen bere senarra, justu Antonio de Okendo eta Zandategi, aurrekoaren aita. Baina, esan ditzuetan bezala, Miguel Antonio zen eskontza barne jaio, baina ze Antonio segun eskonduta Maria de Lazkanorekin. Orduan, Maria Lazkanok ere 2 konbentu sortu zituen, non Lazkaon bera Lazkaokoa izan da. Egia da bata gizonentzko konbentua izan zala, baina, helburu berarekin sortu zuenez, eta gainera bera Maria Antonio hemen irudian duguna, eta euren semea Felipe konbentu horretan, Santa Teresa konbentuan, lurperatuak izan zirenez eta oraindik handaudela, eta euren alaba lurperatua izan zen beste konbentuan, Santana. Orduan gainera, gero ere, familiako armarriak ikusi ditzakegu hor konbentuko kanpoaldean. Orduan, normalean sortzen zen konbentu bat, baina, familia oso garrantzitsua izan da, 2 konbentu sortu zituen herriberan. Orduan, horrek logikoki herritarren aurrean, auzotegian, azpimarratzen zen familia horren garrantzia.
Bueno, Donostian, hemen gaudela Donostian, lau komentuei buruz referentzia egingo dut. Lehenengo biak, San Telmo, gizonezko izan zena, baina, Adolfo de Idiáquez eta Iurramendik bi komentu sortu zituenez, ere aipatzen dut. Hemen dugu Alonso de Idiáquez eta Iurramendi eta bere emazteak, 16. mendea bi konbentu sortu zituela, zertarako, euren hilobia izateko, ez, aberatzak zirenez, aparteko hilobi bat izatea izan zuten helburu. Berak orden ezberdinetako kidea izan zen, eta gainera Carlos bosgarrena edo lehenengoaren hori idazkaria izan zen, eta estatu kontseiluko kidea baita ere. Sortu egin zituen bi konbentu. Santo Domingo, hau izan zana emakumeena, 16. mendean sortua, logikoki, 16. mendeko gizona izan zelako, eta hemen egon zan monja bezala, lehen aipatutako monja alferez hau. Monja alferezen honen izena, Catalina de Arauzo izan zan, bere aita Catalina da, bere aita izan zen hori, Felipe Hirugarrenaren garaiko kidea, gortean ere lan egin zuenak, eta bere alaba, beste Catalina, beste alaba batzuekin komentu honetan sartu egin zituen, eta ja esan dizuetan bezala, ies egin zuen monja honek. Beste konbentua San Telmo, gaur egun museoa dena, han zeuden egon zan hori, hilobia. Ze beste konbentu egon ziren hemen Donostian. Alde batetik San Bartolome, goratzen bazarete, lehenengo mapa ikusi dugunean, ikusi dugu bakarrik zegoela konbentu bat. Gipuzkoan, hau izan zen. Zehazki, hori, 13. mendean sortua. Monja agustindiarrak egon ziranak hemen, Gipuzkoako emakumezkoen lehenengo konbentua izan zen daia, esan komentatu dizuedan bezala, eta lehenengo guda karlistan zuntzitua izan zen, horregatik ezin izan dut aurkitu, ez bakit, argazkiren bat badago, nik suposatzen dut ez behar bada kuadro batean, baina nik ezin izan dut hori aurkitu. Adibidez, gaur egungo Astigarragan dagoen Agustindarren konbentu bat, garai hartan sortua, San Bartolomeko komunitate horietako monja batzuekin. Orduan, horregatik adibidez, Astigarragako konbentua ez dut berez diapositibarik konbentu horri buruz. Eta Santa Teresa konbentua, hau da 17. mendeko konbentua, Juan da Mezketa eta bere emazteak sortua da. Juan da Mezketa bera zuzenean merkataritzarekin zegoen erlazionatuta, Simona bera zuzenean ez, baina bere familiak bai. Orduan, gainera, seme alabarik gabeko zenaren emazteak ziren, orduan, dirutza zeukaten, orduan, erabaki zuten, konbentu bat sortzea. Zertarako, berriro ere ikusten dugu, ia beti helburu izan zela bera. Hilobi bat haientzat izatea elizan. Eta gainera ere, konbentuaren kanpoaldean, familiaren armarria izatea. Gero ja, atlako gara, beste Gipuzkoako beste konbentu batzuk ikustera. Azkoitian, bi konbentu, aipatuko ditut, Santa Cruz, lehenengoa, ikusten dugu, lehenengo pausua, beaterio bat izatea izan zala. Gero ja, konbentu bihurtu zen 17. mendearen amaiera. Eta ikusten dugu hemendik Maria Ignacia de Hurtado de Mendoza eta Zarauz, Zarauz barkatu, bera, Gipuzkoako eta Arabako familia garrantzitsuetako kidea izan zana. Konbentu hau, monja Brigiden kideak egon ziranak, eta Brigida hauek, Lasarten egondako konbentutik joan ziran, Miguel Antonio Okeindoko alaba bat etorri zan ona ospatzera. Sortzera komunitatea. Eta hemen adibidez, ikusten dugu beaterio bat, hasiera batean beaterio izan zena, berez sortzailerik ez dagoenez, adibidez, ez dugu ikusten hori helburua dela armarria edo hilobia izatea baizik, eta derrigorrez sanaz, klausuran bizitzea, beatek euren medioegaz konbentu bihurtu zuten. Egia da, mende eta urte ugari Trentoko kontzilio ostean egin zala. Trentoko kontzilio honetan martutako erabakiak askotan ez ziren batean aurrera eraman baizik eta hamarkada edo
mende batzuk geroago. Eta beste konbentua Santa Clarakoa dana, Pedro de Zuazola, Maria de Iriakez bere emaztea eta euren semea Francisco de Zuazolak sortu egin zuten. Pedro de Zuazola, Carlos Lehenengoaren gortean lan egin zuen eta Francisco de Zuazola Felipe Bigarrenaren gortean. Eta gainera, bestalde batetik ikusten dugu Maria de Iriakez abizenak ezagiten erakusten digun bezala, Iriakez familiako kidea izan zen eta ere San Ignacio de Loyolako Loyolarekin familia erlazioa izan zuena. Orduan, haiek ere hilobitzat sortu zuten konbentu hau, baina hau ezen askotan gertatzen, arazoak izan zituzten udalekin. Normalean, herrietan eta udaletan posposik zeuden konbentu bat izatearekin, baina, kasu honetan, arazoak izan zituzten batez ere, Elizagaz, azpitiko barkatu Elizagaz. Eta horregaitik, mende eta ia mendeterdi luze bat ostean sortu egin zen konbentu hau. Gero, Eibarren ere beste bi konbentu egon ziren garai batean, Purísima Concepción Isasi Jauregian sortu egin zana, ze justu sortzailea Isasi familiako kidea izan zana, bera Sevillan merkataritza aritu zan, baina bere jaioterrian konbentu bat sortzea nahi izan zuen. Testamentuan horrela idatzita utzi zuen, eta gaur egun, berez ez da existitzen konbentuaz, 1977 urtean, Armeria Eskola, Eibarko Armeria Eskola, han sortu zalako. Eta beste konbentua, Concepción San Cosme San Damián konbentua, 17. mendean sortuta, eta nortzuek sortu egin zuten, Francisco de Lejalde eta bere emaztea Magdalena de Maiea. Zergatik, euren semea hil egin zan, eta semearen omenez konbentu bat sortu zuten, eta ere semearen hilobia han egoteko. Sortzaile hauek dirua jartzen zuten, baimenak eskatzen zituzten, eta logikoki moja batzuk behar zituzten, ez? Eta kasu honetan, Maria de San Jose izan zen komunitate honen lehenengo abadesa. Eta monja hau oso garrantzitsua eta famatua izan zen, ia Santa Teresa Bila Maia berean, garaikideak izan ziren, bera ere Salamankakoa izan zana, eta Espainia mailan konbentu ezberdinak sortu zituen, orduan konbentu berri batera joaten zen, han 4-10 urtez egoten zen, eta gero beste herri batera joaten zen komunitate berri bat sortzeko. Elgoibarren, Santa Clara konbentua egon zan, eta hemen bitzikeri bezala, adibidez, sortzaileek senaren emazte hauek izan ziren, lauet, zelurrak eta eman zituzten, eta horrela han eraikitzeko euren hilobia, eta adibidez, Maria Ramos de Sarasua alargun geratu zanean, konbentuan sartu egin zan, profesioa egin zuen, botuak hartuk eta hemen geratu zen. Ikusten dugu argazkia zarra dela, gaur egun konbentua bidez ez da existitzen, fizikoki, hemen etxe bizitzak egin dituzte. Gero, Hernani, hemendik gertu dagoen herrian, hasiera batean San Agustin, beaterio bat egon zan, baina 16. mendean ere, San Agustingo konbentua sortu egin zen. Nortzuek sortu egin zuten, hemen ikusten dugu, Juan Martínez de Ereñozu eta bere emaztea Catalina de Arbide. Zergatik, hauen kasuan, bi alaba zituzten, eta bi alaba hauek, moja sartzea erabaki zutelako, eta baita ere, euren hilobia konbentuaren elizan izateko. Zumaian, hemen, ezaugarri garrantzitsuena izango litzateke, Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban dagoen, karmeliten ordeneko konbenturik emakumezkoen, karmeliten konbenturik sarrena dala, Bizkaian adibidez ez dago karmelita mojen konbenturik, hasiera batean egia da beaterio bat izan zala, baina, beata ezberdinek batez ere buruan garrantzitsuena hori. Francisca de la Vallen y Hernández de la Torrek, berak aurrera eraman zuen eskatu behar ziren baimenak eta dirua bildu eta konbentu hau sortzeko Zumaian. Tolosan,
are Miguel de Pérez de Mendiola de Iturriza eta bere emazteak, konbentu hau sortu zuten Santa Clarako konbentua ere euren hilobia izateko, usten dugu, hilobi desentez eraikuntz handi esan zelako. Eta adibidez, zenbat diru ematen zieten, adibidez. Kasu honetan badakigu 10.000 dukat edo dukado eman zietela bakarrik eraikuntza egiten hasteko, eta gero urtero 500 dukateko errenta eman zietela hori komunitateari. Eta hau garai hartako ekonomi kontuak eta kontutan izan da, ez dago bat ere txarto. Gero, Bergaran, Santísima Trinidad konbentua hemen dagoena, hemen ikusten ditu adibidez armarriak, nor sortu zuen, Andrés Martínez de Ondarza Iuzarraga. Pertsona oso garrantzitsua izan zen Gortean, Fernando Bigarrena katolikoagaz, Felipe Lehenengoa eta Carlos Lehenengoaren Gortetan lan egin zuen kargu ezberdinetan. Eta adibidez, badakigu Juan López de Lazárraga Oñatiko konbentua sortu zuana lagundu egin zuela prozesu horretan, eta ere armarri eta hilobitzat erabiltzela konbentu hauek. Adibidez, Zarautzeko konbentua ere, aipatu behar denez baina kuriosoa da, ze fundatzailea Mariana de Zarauz Gamboa izan zen, eta bera eta bere alabak konbentua sortu ostean, konbentuan profesatu egin zuten. Orduan, batzuk zuzenean, bera alarguna zenez, eta garai hartako hori presioa askotan oso nahiko nabargarria zana, konbentuan sartu egin zira. Gero, Mutrikuko, ikusten dugunez, konbentu guztiek dituen horrelako ezaugarri bat, ez? Mutrikuko hori Santa Catalina konbentuko ezaugarria zen izango litzateke. Hasiera batean, 16. mendean fundazio egin zala, baina egin zen hiritik kanpo. Eta Trentoko kontzilioan erabaki zen hiribildura barnean jarri barzala komunitatea. Orduan eraikuntz berri bat egin zuten, gaur egun hori existitzen dena, eraikuntza komunitatea ez, eta mende 50 urte geroago Mutrikura barnealdera mugitu zen komunitatea. Errenterian, komunitate honen ezaugarri izango litzateke arazo ugari izan zituela konbentu izateko. Egia da hasiera batean beaterio izan zela, hor zegoen edo zituzten beatek arazorik izan, baina konbentua sortzerakoan guztiak emakumeak izan zirela, arrebak zirela, danak beatak eta gero monja bihurtu ziranak, arazo ugari izan zituzten alde batetik udalak ezien baimenik eman nahi. Eta zergatik, ze zuten beldurra zan, konbentu bat egonda herrian, behar bada bizaleriak euren testamentuetan, ondasunak eta monjei utziko zietela eta ez herriko beste organismoi. Ze hori askotan gertatzen zen, monjei testamentuetan hori ondasunak eta ematea. Orduan, hau da ezaugarria arazo ugari izan zituztela. Soraluzen adibidez, Santa Ana konbentua egon zana, gaur egun ez da berez existitzen eraikuntza, horregatik ez dut hemen argazkirik, eta ere Astigarragara joan ziren monjak, ez? Eta, adibidez, badakigu oso konbentu potentea, boteretsua izan zela, eta adibidez, nola baserri ezberdinen jabeak izan zirela monja agustindiarrar hauek. Hasiera batean beaterio hori Atxuri kalean zegoela kokatuta, baina gero konbentu bihurtu zela, konbentu, beaterio konbentu hori aldaketa horretan fizikoki konbentuak lanak egin behar ziren, legioak itzi, nola nahi hori ekiditzea kanpoaldearekin kontaktuak egotea. Seguran ere, konbentu oso garrantzitsu bat dago, Santa Isabel, gero 20. mendean ordenez aldatu egin dutela, eta adibidez, 17. mendean egon zen zute bat,
beateri osoa desegin zuena, eta orduan donazio ugari jaso zituzten beata hauek, eta aprobetxatu zuten, momentu horretan dirutza ugari jaso zutela, adibidez, Mariana de Zerain lurrak eman zizkien, Juan Antonio de Arrueta Izarraga bera indiano bat zela, Eliza eraikitzeko dirua eman zieten, orduan zuzenean, zute hori eraginda, komentu hori bihurtu zuten. Eta azkenengo 3-4 komentu hauek aipatuko ditut, Arrasate Mondragonen 2 komentu egon ziran, Purísima de Concepción lehenengoa, beaterio bat izan zana, gero klausura, besarkatu zuten, orduan obrak egin zituzten, eta fundatzaile gabe, zergatik ze fundatzailea beatak hauek zuzenean euren medioekin edo pausokide batek lagunduta, fundatzaile figura hau ez da agertzen, eta hau da existitzen den hori argazki zar bat ze gaur egun etxe bizitzak daudelako amen. Eta beste komentua Nuestra Señora la Misericordia, argazkirik ez dut aurkituz, 20. mendearen hasieran, Atzabaltara joan zelako komunitate hau, orduan, eraikuntza desagertu eginda, baina, badakigu, hori, klausuran, Agustindarrak, monja Agustindarrak egon zirala. Mendaro, pizka bat, nahiko antzekoa gertatu zen, beaterio bat egon zela, beata ezberdinek sortuta, gero konbentu batean bihurtu ziren Trentoko kontzilioa eragina izan zela eta eraikuntza berria eragin zuten, auzokidek emandako laguntzari esker. Eta Azpeitiako izango dela azkenengo konbentua, Purísima la Concepción direla frantziskanak edo klarisak, ez? Ikusten dugu beaterio bat izan zela hasieran, ikusi dezakegu, López de Empara y Loyola, Ana de Uranga eta Zurola, ordan naiz eta beaterio izan ere, beaterio horietara joaten zirenak ere, familia garrantzitsuetako kideak zirala. Orduan, azkenengo ideiak bezala ikusita, erlijioaren garrantzia ikusi dugu, ikusita zenbat konbentu egon ziren. Nik hemen aipatu ditut 27 konbentu, emakumezko 27 konbentu egon zirelako, baina eske gizonezko 21 egon ziren. Orduan, guztira dira 48 konbentu Gipuzkoa osoan. Hori, badira, konbentu pila. Orduan, horrek erakusten digu, zelako garrantzi izan zuten komentu hauek garai hartako bizitza. Emakumeekin erlazionatuta, lehenengo ideia egongo da, logikoki emakume askok profesioa egin zuten, berez garai hartan oso erlijiosoa zen, eta guztiz konbentzituta zeuden mojen funtzioekin eta abar. Beste askotan izan ziren familien politikak, ez, dotea eta abar. Ere zer gertatzen da, garai hartan emakume askok Gipuzkoan ez ziren eskondu, zergatik gizon gitziago zeudelako, gudak direla eta gizonak hiltzen ziren, edo berez guda batean zeuden borrokan, Indietara joaten zen emigrazio hori portzentai altu batean gizonak ziren, orduan emakume askok ere zeukaten aukerarik eskontzeko. Gainera ere garai hartan, senargabeek fama txarra zuten, ze azkenean, ez zuten, aita hilda zegoen edo ez zuten anaieik edo nebarik, ze gizon kontrolatzen zituen. Orduan, nola nahi ere konbentuak erabiltzen ziren, hori kontrolatzeko erabat bezala. Klausura, klaro, ezen gauza bera beaterio batean egotea edo konbentu batean non klausura zegoen. Orduan egia da, emakume batzuk askok ez, baina kontra egin zutelan, aipatutu da monja alferez hori bezala. Eta azkenik, fundatzailei buruz labur bildu dezaket, ez? Non, ikusi dugu beti jaioterrietan sortzen zituztela. Adibidez, Miguel Antonio de Oquendo egia da bera ezela Lasarten jaioa. Baina, Lasartarekin familiak harreman estua zeukan. Orduan, beti familiarekin hori. Familiak non zuen garrantzia. Non izango zuen familia horrek protagonismo gehiago. Jaioterrian, horregaitik jaioterrietan egiten ziren, erekitzen ziren konbentu hauek. Ikusten dugu nola nahi ia askok
edo behar bada ez gizonek zuzenean, edo emakumea fundatzailea bazen, haren senarra gortean lan egiten zuten. Azkenean, klaro, logikoki konbentu bat sortzea esen merkea. Orduan, pertsona guztiek ere ezin zuten konbentu bat sortu. Arrazoiak batez ere da hori prestigio ideia, eta prestigio ideia hori nola aurki dezakegu. Adibidez, Hilobi bat. Mundu guztiak ezin zuen konbentu bat sortu han bere hilobia izateko. Armarria familiarena hori, konbentuen kanpo aldean. Leku bat egotea alabarentzat, emaztearentzat, arrebarentzat, lehengusinarentzat. Orduan, hori guzti era ezberdinetan, baina guztia zen azkenean prestigio ideia hori familiarentzat. Gaur egun, klaro, ere ezin izan dara, Gipuzkoan kontutan izan da non dagoen kokatuta muga bat, hori Frantziagaz, muga Nafarroagaz ere, bere garaian, adibidez, 19. mendeko gertaera ezberdinak direla eta monastegi askoen adibidez artxiboak desagertu egin dira. Orduan, askotan badakigu noiz izan zen fundatzailea eta noiz sortua izan zen, baina ere ez da posible informazio gehiago ematea, ez dakit emakumeen izena bizenak, nola bizi ziren, historiak edo zer detaileak ematea, artxiboak desagertu egin dira, gudak direla eta gaur egun hori, konbentu asko desagertu egin dira, komunitate batzuk lekuz aldatu dira, gaur egun moja gitziago daude, orduan klaro, eraikuntza hauek ere mantendu behar dira, orduan horrek ere dirutza bat da komunitate hauentzat, eta askotan hori, kultur etxe bihurtu dira, etxe bizitzak edo dana dalakoa. Eta nire partetik hau izan da guztia, eta eskerrik asko hona etortzeagatik.